Bildurren ustez oso garrantzitsua da Jose Antonio Diegesen bai familia, bai lagunekiko elkartasuna adieraztea eta kalaratzea. Eta baita ere horrelako gertakizunak berriro ez gertatzeko konpromisoak, baliabideak ipiniz. Hori dela eta Bilboko udalak egin zuen adierazpen instituzionalaren gain, kalean egon behor garela uste du Bildu. Elkarretaratze honetan, lehen beste bizilagun batzuen irketaren ondoran korporazio guztia egon zen bezala. Esate baterako, Kepa Santutxokoaren kasuan eta Mireia Deustukoaren kasuan. Horrezagaitik, gure kritika Azkuna alkateari hemen ez egoteagaitik eta ez deitzagaitik bilbotar guztiei elkartasun eta konpromiso ekitaldi honetara deitzagaitik. Ozenki eskatzen dugu Bilboko udalaren adierazpen instituzionalaren gain udal batzorde bat sortzea, udal talde politiko eta eragile sozial lez osatuta etxegabetze arazo larria jorratzeko eta baliabideak bilatzeko, etxe bizitza eskubidea bermatzen dutenak eta bizitza arriskuko egoera hauei aurrea hartzeko. Azkenez, bihar eguerdiko ordu batean berriro egongo da beste elkarretaratze bat Ibarreko Landan. Lehenengo barrutiko auzo elkarteak deituta, etxe bizitza eskubidea bai, etxe gabetzei ez leloarekin.